ezin zara hemen eseri, gidariaren da. Ados, aita. Zure segurtasun uhalak lotu behar dituzu. Zer? Zer da hori? Tada. Zer gertatzen ari da hemen? Steffi, ezin zara autoko igerilekuan igeri egin, atera hortik azka. Ados. Goze naiz. Aha! Yeah! Aha! Yeah! Steffi, ezin duzu zaborra leihotik bota. Steffi, zailkatu behar duzu. Ados, aita. Plastikoa. Organikoa. Askoz hobeto. Goazen. Yeah! Aha! Whoa! Hei, hori nire krispetak dira. Bide batez zaboriana da, ezin duzu zaboriana jan, eman iezadazu. Steffi, leihoak irekitzea ez dago baimenduta, oso arriskutsua da. Azkenik, supermerkatura iritsi gara. Yay! Zer erosi behar dugu. Txokolateak gustatzen zaizki. Steffi, zer uste duzu, zein? Steffi! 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 Non dago Steffi! Ah, hor zaude! Ups! Barkatu,
Nire alaba zinela pentsatu du. Barkatu. Ups. Non dago bera? Ah, hor zaude. Hor zaude, harrapatu zaitu. Ezin duzu gurasoengandik ihes egin, arriskutsua da. Ongi da, aita. Eskerrik asko, aita, segurtasun arauak irakasteagatik. Ez dago zergatik, Steffi. Oh, begira, gure etxea. Hemen jolastu dezaket. Noski, baina ari naiz zu zaintzen. Whoa. Yeah. Zer gertatu da? Aita. Aita, zergatik ez nauzu begiratzen. Barkatu, nekatuta nago. Goazen helikopteroz egan egitera. Gelditu. Hey! Ezin zara igerilekura joan arropa hauekin. Ados. Non alda dezakegu arropa? Hemen alda ditzakezue arropak. Fuga. EPA. Itxaron ni. Zerbait gaizki dago. No way! Aha, dirudienez, ondo dago orain. Zer dago gaizki berriro? Ezin zarete hemen egon zuen gurasorik gabe. Ados. Oh, yes. Amona gurekin dago. Yes. Beraz, joan gaitezke igerilekura orain. Nice job! EPA. Oh, yes. Fuga. Okay. Gelditu. Au, Ezin zara igerilekura jauzi egin. ados. Ezin zara hemen jauzi egin. Aspertuta nago. Ideia bat dut.
Mutilak, atera dezagun selfie bat elkarrekin. Oh, yes. Ezin duzue telefonoa erabili igerilekuan. Wow, hau izugarria da. Gauza hau probatu nahi dut. Ni. Mesedez, zatoz hona. Oh, yes. Ez da bitzirik onartzen ibiltzeko baloian. Amaitu dut. Yes. Oh, yes. Gelditu. Zer, berriro. Ezin zara goitik behera irriztatu. Ez da segurua. Ados. Ados. Gelditu. Barkatu gure jokabideagatik. Barkatu, ez dugu berriro hau egingo. Ados, lagunak. Beti gogoratu segurtasun arauak. Eta ez haiek inoiz apurtu. Izango zaitez zaitez adeitsu. Ai, burua. Zer gertatu da? Ez nago ondo sentitzen, beraz, mesedez antolatu zure eguna eta egin zure aukerak. Ongi aita, hemen gure aukerak. Eba, goazen gozaria prestatzen. Goazen. Nire gaurko gozarirako aukera gozo eta osasuntsuak diren fruituak dira. Fruituak onak dira zuretzat, vitamina, mineral eta zuntz ugariz beteta baitaude. Kontuz aurrak, gozoki eta gominola gehiegi kaltegarriak dira zure hortz eta osasunerako. Hautatu dezagun nire fruta entzaladan zer sartuko du. Orain gehitu koilaraka bat jogurt natural. Frutak eta jogurtek energia iraunkorra eman dezakete azukre igoerarik gabe. Hau ez da aukera osasuntsua. Kontuz aurrak, gozoki eta gominola gehiegi kaltegarriak dira zure hortz eta osasunerako. Eba, baina hori oso osasungabea da. Zergatik aukeratu duzu hau? Tefi, baina hori nire aukera da. Indartsu eta energetiko mantentzeko, gozari osasuntsua jan behar duzu egunero. Oloa, arrautzak, fruituak edo jogurta bezala. Aizu Eba, proba ditzagun gure indarrak eta adimena joko hau jokatuz. Ondo, baina ez denbora asko. Nire kolorea horia da. Zure kolorea berdea da. Bete dezagun hau.
irabazi dut. Yay! Zorionak Zefi, irabazi dut. Oso nekatuta nago. Etorri, Eba, jauzi nirekin. Nik ez dut hori egingo. Zaiatu nire dantza oial berriak. Ei, Eba, zatoz nirekin. Oso divertigarria da. Ez mila esker, Zefi. Eba, dantza eta joko aktiboak onak dira zuretzat. Berdin dit. Ideia. Bete dezagun baloi berde hau ponba batekin. Eba, begira nire baloi berde erraldoia. Etortzen eta batu nirekin. Ez ondo nago hemen, Zefi. Aurrok, oso garrantzitsua da gailuetatik atzeden hartzea. Jolastu, irakurri eta gozatu osasuntsu mantentzeko. Hau benetan divertigarria dirudi. Oso egarri nago. Edari bat hartu behar dut. Oso ideia ona da hori. Aurrak, limoi, menda eta lima erabiliz edari osasuntsua egin nahi baduzue jarraitu niri. Limoi estutu dezagun ederki. Hurrengo pausoa menda osto freskoak dira. Osoa eta osasuntsua izango da. Hurrengoan lima xerra gehituko ditugu. Limoi gehiago. Orain dena nahaztu behar dugu. Kontuz aurrak, azukre gehiegi duten edariak kaltegarriak dira zure hortz eta osasunerako. Begira ezazu hau. Ez dut uste aukera osasuntsua denik, Eba. Ura freskoa hobea da zuretzat. Eba, badakizu soda ez dela osasuntsua zuretzat. Zergatik aukeratu duzu. Hori nire aukera da. Zer iruditzen zaizkizu nire ariketa oial berriak, Eba? Ondo dago nire ustez. Gimnasia egiteko garaia da. Nirekin bat egin nahi duzu, Eba. Ez, mila esker. Ondo nago hemen. Aurrak, gimnasia eta ariketa fisikoa benetan onak dira zuretzat eta zure gorputzarentzat. Mugitu egunero indartsu eta energiaz beteta egoteko. Jar dezagun musika divertigarria. Can you hear that? Hau ere nekagarria dirudi. Wanna show you, wanna share with you. Aupa, Eba, erraza da. Ez Zefi, oso nekatuta nago. Hey yo, can you see the lights? Turning music all the way up, way up. Hey yo, rapping to the stars. Let them know. Oso gogorra izan da, benetan. Mokadutxo bat hartzera noa. Nik ere mokadutxo bat behar dut. Mokadutxo baten ordua da. Mokadu osasuntsuek umeak indartsu hazten laguntzen dute, energiarekin mantendu eta egunero bikain sentitzen. Janari lasterra ez da osasungarria. Jan ezazu janari osasuntsua indartsu egoteko. Saiatu kiwi batekin. Kiwiak vitaminak eta mineralak ditu, eta zure urdaila garbitzen laguntzen dute. Eba, hori oso ez osasungarria da, baina hau da nire autua Zefi. Oso nekatuta nago. Energiaz beterik nago. Etorri jolastu dezagun. Oso beto sentitzen naiz orain. Begira ditzagun neskak. Kaixo, neskak. Zelan joan zaizu eguna? Oso pozik nago orain hobeto sentitzen zarelako. Espero dut gaur erabaki onak hartu izana. Dudarik gabe, ez dakit zuretzat. Oso ondo, kasu horretan begira dezagun. Prest nago. Hei, eta orain, pilota guztiak kolorearen arabera bildu behar dituzu. Hiru, bi, bat, joan. Nik
Lan bikaina, Steffi. Hurrengo erronkaren ordua da. Yei, maitatzen dut hortzadar jokoa. Bai, hori da. Jupi, lortu dut. Oso ondo egina, Steffi. Pasatu gaitezen hurrengo erronkara. 3, 2, 1, joan. Jai, irabazi dut. Yei. Bukatu alduzu jada. Oso nekatuta nago. Lan bikaina, Steffi. Azken erronkaren ordua da. Jai, irabazi dut. Irabazi dut. Oso nekatuta nago. Hau oso zaila da. Trofeoa nahi dut. Nira da. Badakit zergatik zauden hain nekatuta, Eba. Zergatik? Zure aukerak okerrak izan direlako egun osoan. Haurrak, gogoratu, janari osasuntsua, ura eta ariketeak zoriontsu, energiarekin eta indartsu bihurtzen zaituzte.